datorren maiatzaren 30erako hitzarmenen estatalizazioaren aurka eta lan harremanetarako euskal esparruaren defentsan 2 orduko lanuzteak deitu ditugu. Mobilizazio orokorra egiteko eguna izango da. Gure helburua estatalizazioaren eta prekaritatearen aurka dauden langileak mobilizatzea izango da. Inboluzio politiko eta soziala bizitzen ari gara. Diskriminazioa, prekaritatea, pobrezia, pentsioak erasotzea, erreformak, zerbitzu publikoen murrizketak. Lan arloan ere, prekarizazioa inposatu nahi digute. Botere politiko eta ekonomikoaren arteko alientzak prekarizazio prozesu oso bat jarri du martxan. Langileen kontura poltsikoak betetzen jarraitu nahi dute. 2008ko krisiaren aitzakian, estatalizazio eta prekarizazio prozesuari bultzada handia eman zioten. 3 mugarri nagusienak honako hauek izan dira. Negoziazio kolektiboaren erreforma, lan erreforma eta austeritate neurriak. Hauen ondorioz, besteak beste, azken 7 urteetan, estatuko hitzarmen aplikatzen zaien langile kopurua 121-tik 134ra igo da. Estatuak eta patronalak erabaki estrategiko bat hartu zuten. Lan baldintzen prekarizazio eta zerbitzu publikoen privatizazioa bilatzen dute. Estatalizazioa 4 eratan eramaten ari da aurrera. Zentralizatuz. 2. Negoziazio kolektiboa blokeatuz. 3. Negoziazio eremu berriak irikitzea ukatuz. Eta 4. Langile publikoen eta arlo publikoko azpikontratatutako langileen kasuan legeak inposatuz. Guzti honi aurre egiteko, lantokiz lantoki prekaritatearen kontrako eta lan baldintza duinen aldeko borrokak antolatu behar ditugu. Ekintza sindikal iraunkorraren bidez, bertako patronalak eragindako blokeoa pitzatu behar dugu. Enpresa naiz sektore mailan lan hitzarmenak eskuratzeko. Langileak tokian toki antolatu eta aktibatu beharra dago. Euskal Herrian bertan hartu behar dira gure lan eta bizi baldintzen inguruko erabakiak. Lan eremuan borroka sindikala egitearekin batera, aldaketa politiko eta sozial orokor baterako burujabetza prozesua martxan jartzea ezinbestekoa da. Sektore batzuk mobilizatzen hasiak dira, mugimendu feminista, pentsionistak, eta orain sindikalgintza eta langile klasearen garaia da. Horretarako, maiatzaren 30erako mobilizazio eguna deitu dugu. 2 orduko lanuzteak erregistratuz. Eskualdean egingo dien mobilizazioak hauexe dira. Asteasuko industrialdean ordu batetatikan ordu 2:30 industrialdea hasieran. Apatxa industrialdean Tolosan ordu 1:30 ordu 2:30 sarrerako biribilgunean. Usabal industrialdean 12:00 ordu 1:00. Tolosako udalak udaletxe aurrean bilduko dira 12:00 12:30. Asunción klinika ospitale aurrean bilduko da 8:00 8:20. Pasaban enpresa 12:00 ordu 2:00. Arteka kautxo bilabonan ordu 1:00 3:00. Kelsen adunan goizeko 5:00 6:00, goizeko 11:00 12:00 eta arratsaldeko 3:00 4:00 enpresaren aurrean bilduko da. Man ikastegietan 12 laurden gutxitatik 12:05 eta 5:00 5:20 bilduko da enpresaren aurrean. Uzturpe ikastola 12:30 ikastolaren aurrean eta musgo paper helduaienen ordu 1:30 ordu 2:30 enpresaren aurrean bilduko dira.